Ni Beñat Etxabe naiz, eta gaur egun bandako presidente izatez aparte, bombardinoakin hasi nintzen, eta orain tuba jotzet, eta amairu urte damazkit bandan, sartuta. Ni Sara Valentzia naiz, 23 urte dazka, eta zestuko bandan kide duela 9 urtetatik naiz. Sartu nintzen 2010 urtean zestuko bandak egun urte intzitu nian, eta flauta trabezera jotzen. Gaur egun bandan 56 pertsona gaude, barruan, horietatikan 31 gizonezko eta 15 emakumezko gaude. Eta bilakera pixkat banda handitzian joera izan du. Adibidez, 2013an 36 pertsona ginen. Eta azkeneko urtetan gaztiak sartu dianean da, gehiago ahumea. Eta gero baita ere, azkenean bandako gehiengua gazte ikasliak izanikan, adibidez, zuertauzaku baja batzuk egotia bai kanpuan ikaste duelako, edo lanian daudelako eta ensaiota ezin duelako etorri, eta orduan horri aurre egiteko edo aurreko urtean inkorporazioan 5 pertsona, sartu zen bat saxo tenorrakin, 2 saxofoiakin da 2 klarinetiakin. Gaur egun, Beñatek esan du bezala, 56 pertsona hori da. Ez da instrumento horiek sartu, daude bandan bakante batzuk dauden instrumentuak adibidez, bombardinoa, tromboia eta tuba dianak, eta zestuan ez du ikusten urrengoko jarraipen eukikon inor ez du ikusten. Adibidez, trompetetan pasatzen bezala daudela ume pilua, trompetakin zai daudela, baina momentu honetan trompetadia bandako laurden bada. Orduan sartzia ezinezkoa da. Normalean, kontzertua preparatzeko orduan, oin arte bintzat, zuzendaiak erak izan ditu ze obra jo, ze gutxera badaki ze nivele arte dakaun iriztia, orduan horrekiko erak ditu. Adibidez, kontzertu hontako 2 pieza ustet baten eskauditura esan da, hau zari ez du jotzen, eta 2 pieza hola sartu ditugu. Azkenean proposamenak kepak behak onartzaitula zuzendaia behak, azkenean izan behar du, gure maila iristean proposamen bat ez galako kristono orkestra bat, baina, ez, lehenengo hori, kepa aztea pixkat moldatzen, nondikan jola iken, eta gero, eozein sugerentzi edola, onartza ditu, eta ondo eritzo balin bazako, bai, juntan eustet komentatzeu da, ez? Bai, normala juntan komentatzeu, hau eta hori joaz da, bale. Hori da, eta onartzeia, eta... Larun bateko kontzertu hau, azkenean, zestuko bandak urtean zihar eskaintzeitan kontzertu danak, nolabait danadak estruktura bat, izaera bat, ez da egin nola esan, ez? Tematika bat. Hori da, adibidez, martxuan, ite dugu kontzertu didaktikoa, bai, unbiai edo gurasua izuzendutakoa hori udaberrian. Gero udaran dakau pelikulan indan, kontzertu famoso hori. Hor banda sonorak jotzeiteu, festetan, azkenean beti jotze dugu paso doble bat, festetan pasolia, zarzuela, kantu euskaldun bat, eta beti bukaeran beti dultzaineroak, eta zestu gama ergina kantua. Eta gehatzea, Santa Ceciliako kontzertu beti airian esango dauze, ez daka estruktura finko bat, ez? Beste kontzertuak edo daken bezala. Horren, urtero ote da beti, zerren inguruan ingo deu, ze joko deuz, ez joko... Ze tematika garriko jo, ze zentzu emango jo, ez? Eta orduan, zapatu ontakua, azkenean da... Bandantzako musika idatzita duna, ez da konponketa bat da, ez da ize kantuna honekin duna, bandantzako ez. Da musika originala da. Moldaketa ikan ez da lehen, da bandai espreski konposautako kantuak. Horren ingurua jungoa, eta baita jokoian 2 horra damakie Iñaki Alberdin kantzea izena, ondala hildana, eta horren arira eskainiko jo, ingo dugu aipamen bat, azkeneko urte epen motz ertainea, zestuako bandan erreferent izan dian pertsonai eskainiko ze kontzertu, aipamen. Azkenean, Santa Cecilia eguna musikoan eguna da, ez gure eguna dela esan eikeu. Eta, egia esan, nik ezingo nuke esan nola sortu dan olako
ez, egunontako irrikila, ze gehuta jende gehiago, herritarrak olako, ez, nola ailaulaiken ohitura bat izatea, Santa Dezielako egun hori, ez, azkenean kristome ambientia sortzea, egun politia da guretzako ere. Parte dakagu kulpa, oin dela bote batzuk, beti izan da musikoan afaia tal, eta soziaian normalen instrumentua gate izan dira. Eta urteat nire genuen kale atatzi instrumentuak. Ze pasa, zeben bi hiru kintada, eta gero bandakuak instrumentuak. Orduan, sortu zen ambiente hori, jendei guztoitzaion, guntzan hori hartzen, eta bai ontzala urte batzutan, ja jendei eskatzu, ostra, txaranga atazue, txaranga ilegala atazazue. Eta ja izan zen, batzutan ez, gaur ez. Arrazoi horrekin igual jendiare horretik animau dela egun hortan egitea, baina bueno. Aurten ikusikoa, haber zeitu den bai. Gure ustez hori da, hasiera hori da. Hori, egun berezi bat okau da, musikoana, lan egin behar esateko musikoak, bere egunean, beste nahi ez bezala, hasi dira. Arrazoi. Eta bueno, ostiralian hori txistulaiak ospatzeu eguna, eta gu, kasuan, zapatuan, baitare igual, lan asuntuatik handare... Errezoalako, ohitura, zero, futbola dala ez tala, beti izatea, eskenik bihar partiduak, ostialetan txistolaiak eta larun batian bat.